Dark Souls biko xulba irisentutegitik ongi etorri ikusentzuleok. Lagunok, zemuzate. Bueno, ez da boss bat ere erreza izan. Gauzak garbi utzi ditzagun hasieratik, ni hitz egiten nahi naiz. Aparte, ez jokatzen nahi zen momentu berdinen, baizik eta beste momentu baten, naiz eta zuk momentu berdinen entzongo zun, entzule. Xulba irisentutegia DLC-an gaude, nahiko zaila, garbi esateko, eta ikustezu bezala hor bide benetan kaskarra jarraitu behar da boss edo nagusi edo monstro ontaraino iristeko. Eta nahiko lan eman die 3 koldartxoak, oin ezautuko dituzue. Hemen deskantzatzen nahi naiz, maldizioa ez da din goraino igo eta ez nazan hil. Deskantzatu inberron hor tarte hortan, ze beste tarte kusidade bat pasau beharkoet, ikustezu bezala, hor kontura naiz bizitza eraztuna izorrautu dauketela, gehi 3koa, orduan gehi batekoa jarriet, besterik ezean, zen aizue baitea lagunok. Izorratu intzait, hor pozoin zulo zerrioitan ibiltzeatik. Eta horrein naiz prepatzen, ikustezu bezala prepatzen naiz eraztun sorta, ekipamendu bikainekin juteko asmotan, maldizioa juntzaigu eta bagoaz aurrea. Bagoaz aurrea 3 koldartxoen bila lagunok, oin ezautuko dituzue, benetan maitagarriak bezain gorrotagarriak dira, 3 koldartxoak. Eta horri ikustezu ez ze kuadrilla da hon, nik horiek berez, kau ditut lehenago, baina berriz azaltzea eta pasa iten ez korrika. Behin da berriz saiatu gara dago monstro hauetan, dakizuen bezala. Eta behitu, monstro xalauak dira, baina 3 berez aurkari normalantxakok dira, baina 3ak batea eta 3ak korreikan eratzetik abiatzeien bezala, arazok emate ditue. Nire favoritoa hori da, beste garrote handi hori dauken tipoa. Guztet hori Barg aintzinako soldadua dela. Eta ikustezu nola emateiten, bestea fletxakin atzetik, ezagit nola salbatu nahi zen hor. Itetena da, hor bera jetxi, trauska bat hartu, eta segi, nirek bera etortzea, zuretzetik, baina hor txegatzea. Orduan, estrategia betire, bi aulenak bakatzea da, hor aintzinako esploradorea, zera izenekoa, zera esploradore bat. Eta lehenengo hori estrategia hartu eta lehenengo hori garbitzea, baina ikustezu ez dela bat erreza, ze beste gatzatik etortzea. Eta hola, saiakera batzuk egin behar izan ditut, ez pentsa erreza izan denik. Oin zuek azkenengoa lortu etena ikustezu eta igual erreza erutzea izue, baina ez, hemen nahiko lan hemen dira. Eta nahi berrintzait zera edo bestea, hilobi lapur atxekabetua. Bi horiek dira kaskarrenak, ze Bark aintzinako soldaduak garrote horrekin kristona jotzeitu. Orduan beha azkeneako uztea pentsatuet, estrategikoki, lagunok. Eta ikustezu, esploradorea arkeroa eta brutitik aitxoa gezi botatzen. Nazkagarri hori. Eta lehenengo hori garbitzea pentsatuet, ze beste bik elkarrekin joazen guztien eta 3garrena atzetik arkokin ibiltzea, ez da ederra, ez da bat ere ederra lagunok. Hor piskat arrotu inaiz eta zea, etzek dateatzen, hilobi lapurra txekabetua zea, garaitu nahien saiatu naiz, baina golpen mazartu nahien hau da. Baina berez lehenengo garaitu nahietena aintzinako esploradorea, esploradore zarra, eta baina ikusten zuen nola bere bilan abilen, eta ez duten inundik ikusten, baina bere geziek salatzen dute zera, eta behitu. Hori serio jarri naiz. Ostia, ikusten zuen ze zurtziaz jokatzen nahi zen, kolpe bat eta bani joa bera, kolpe bat sartzeinen, hor ikusten zuen zera hilzorin dago, eta hor segitzea izango litzake normalena, baina zuhurtzia haundiz jokatzen nahi naiz, askotan hil naiz Bark aintzinako soldaduan kolpe doilorroiekin. Hauek maldizioa edo horako zer botatzen katxarrito horiek. Eta bagoaz, esploradore zarra hiltzeko asmoz. Beitu, garaitu dugu. Kontua erreztu da. Oain, barra erdiraino auket zein gote hor, trago bat hartu, bera jo naiz, koldarraren teknika klasikoa. Hauekin zein gozu, 3 koldartxoak ditu diet, monstro honi 3 koldartxoak ditu diot,
berez ez dauke izen bat ola, hiruran izenak daude. Nik 3 koldartxoak bezala izendatu ditut. Berez gustatuta dizkit, azken finean norbea bezalako etxai batzuk dira. Ostia, ontxe kontu dut naiz. Dark Soulsen jokatzeko 3 modu irudikatze dituela, etxai hauek. Bat, Barg antzinako soldadua hori nire estilokoa. Nik ez dut hain arma hundik erabiltzen, baina horrek indarra, defentsa eta erasoa hori da erabiltzeuna. Trontzoa da, kiston armadurakin, astuna, eta egia da, hau bastante azkar moitza dela, beste batzun mantxoago izatea. Holago trontzoa da, eta denbora mateizu eskidatzeko, nahiz da horreztaten lortu. Gero, bigarrena, Iloboi lapurra txekabetua. Habilidade destreza build bat litzake ez. Hola ditza zaio, ez bali mazaude ohituta Dark Souls terminologian, build ditza zaio inglesez, itezun pertsonaia motari. Eta bigarrena bat build destreza izango litzake, destreza nola? Trebeziazko jokalari bat izango litzake Ilobi lapur atxekabetua, eta bain bere bilagoaz. Eta hau da, ez dauke eskutuik, beha libre dijoa, eta kroketa erabiltzeu, eta bi espatakin dijoa, horazio mutua, adiskide eta Souls-zaleak sistema hori erabiltzeu. Eta hirugarrena aldiz, akatu duen zera, Explorer zarra, hori arkeroa zan, eta horrek ituzun azan, distantzizko jokoa erabili ez. Ez dela hainbeste erabiltzen aspergarreko badalako, baina hori ere posible da Soulsakin eta mota gehiore badare, magoa eta azken finen zuk askatasun hau gezu jokatzeko garaien, nolako personak egin. Baina, ni nahiko klasikoa naiz beti modu berdinean jokatzet, ezkutu handi batekin, ezpata ez zaina handi, baina indartxu batekin, hola kolpe azkar xamarra jotzeko asmotan, baina ondo indartuta ezpata hori, eta defentsa eta bizitza barra honditu, estaminan barra noski, alik eta gehien honditu, eta hola jokatzen ni. Beraz, ni Barg aintzinako soldaduan antzeko jokalari bat izango litzake, eta hori utziet azkeneako. Nire antza daukena utziet azkeneako naita. Eta, ikustezue, nahiko kontrolatu dago kontua. Betzaitateatzen, Ilobi lapur atxekabetua, hiltzorin daukeu, eta Bargekin bakarrik laizter gatuko da. Eta Bargekin bakarrik gatzen genen kontua asko erraztukoa. Ustez, lagunok, ustez. Ordoa Tasio. Kontrolpean du partida. Hortxe. Kontu zibile barra doz, trebeziazko jokalari hauek, ustekaben 3-4 kolpe azkar sartzezkizue, eta hilak daude, orduan ni hor zuhurtzea handiz baitu naiz, eta ikustezue. Bargekin bakarrik gaude, eta partida kontrolpean dut Tasiok alare urduritasuna, honeaino iristea kostau zaitenakin, hor pixkat galtzeko beldurrakin jokatzen nahi naiz, askotan gertatzea hau Soulsetan, orain arte lortutako errentak galtzeko beldurra sartze dizunen, partida okertu egin daiteke, eta pixkat hori gertau zait hasieran, pixkat lasaitu nahi zen arte, pixkat tamaina hartu duten arte Barg oso gerlaria altxoa da, eta betxo horria ezkutu ondo erabiltzen nahi naiz, tontakeri egin gabe, nor baino nor, bi horkariak, elkar tanteatuz, sartu izkolpe latza, beste bat, guazen bera eta senda baite zen. Bera joan gabe, hau sart, Tasio. Kontrolpen da, beak azken finen golpe bat sartze unen. Batzutan bi segidan sartze ditu, baina bi segidan sartze ditunen lasaitu dikela pixkat hor oso gaizki jokatzen hor Tasio, orduritasunez, baina, kontrolpen dago, ez dit asko kendu, ez du zabukatu dira, oin gema hauzkeu, eta ara, behitu, beha sendatu da, Barg zerri hoi, sendatu inda, itxuzia benetan, jokaldi hori, kiroltasunik bat ere gabea, nik senda behiket, baina bestek ez, eta, hor Tasio partida erabat kontrolpen hartuta, inolako arazori gabe,
Gemak azkarrago erabiltzea bestuza baino, da, erraz, baina, bueno, puntu ontaino juristea kostau zegunakin, ez pentsa erreza izan danik, lagunok. Eta, bueno, bargia ezinen, ez beak berdin jarraitzeu, baina benetan badaki. Bea bere burua komentzetu nahi da, ondik posible dura nik garraitzea, baina benetan badaki. Eta hor, azken kolpe bat, zurtzi aztazio, azken kolpea sartu dio, eta garaipena eskuratu du Jaun Andreok, garaipena Taziorentzat, eta poza armailetan 60.000 arima, eta bagoaz lagunok izan uros.